Oh, kaixo sukaldari. Kaixo hementzenago. Gaurko prestatu dut makarroi errezeta bat eta bideo bat egin dut, baina, karo, arazo bat dago, normalean ez idazula kasurik egiten, ez dakit zer gaitik, baina orduan, kontratatu dut marketing agente bat, eta marketing agente horrek esan dit, abesti bat egiteko, holan nire errezetak pausoz pauso jarraitzeko eta edo gutxienez interesa sortzeko eta hori zuek ondo pasatzeko, así que gaurko makarroien errezeta abesti bat izango da. Arazo bat da kantitatea ez dut oso ondo neurtula 40 gramo pertsonako eta hainbat urrenakuritu jokero grata bota hori baita importantena oleire gauza guangetik edo zulan eskalagunik topatzen? Baina, nire lagunei gauza gustatzen zaizkie. Ibon, zuen lagunek borratu dizute. Baientzako bat zaude hilda. Baina hori kapurra fuertea da, ezta? Kira, bai! Utz be, arriba egin dut makarroia prestatzen ezin dut utzu ezin dira zulagu makarroi prestatzen berriro egin dut dena bakuza bailan brotute oleire Yo creo que ya. Succalari vai, suscrivatu, suscríbete, succalari. Oh, creo que me he cargado.